Inauteriak, nor da nor. Aretxabaletako txinoak. Kontraste garaia da funtsian inauteria. Egunerokoa zilipurdika jarri eta ordena iraultzen den garaia. Inauteria kolore bizi eta kaosarekin lotzeko joera nagusitzen bada ere, badira zuria nagusi dituzten mozorro eta pertsonaiak. Zuria da nagusi mundakako atorren artean, bai eta hainbat dantza jardunetan ere. Gizarte tradizionala delakoan, zuria arropa barruko arroparen kolorea zen, baina baita une zeremonialetakoa ere. Hala ageri zaigu dantza munduan. Aretxabaletako txino dantza bereskuratu zeneko 50. urteurrena ospatu zen iaz. Franko hil osteko herri tradizioak bereskuratu eta birsortzeko fenomenoaren adibide ederra dugu. Naiz eta beste inauteri batzuen aldean ez den hain ezaguna. Alkandora luze zuri batez jantzita, jatorriz lotarako gizon eta emakumezkoek erabiltzen zuten kamisoia, buruan zapi edo zapel bat eta oinetan, kolore desberdinetako galtzerdi eta oinetako bana jantzita agertzen dira gazteak. Binakako lerroa osatuz, Aretxabaletako kaleetan, aurpegia beltzez zikinduta. Barruko arruparekin kalere irtete izan da, mozorro simple bezain efikaza. Tolosan zaldunitako dianak gogorarazten duen moduan, intimitatearekin lotu oidena plazan denen bistan jarriz. Aurpegi belztu eta kamisoi zuriaren arteko kontrastean, txistu hotxez, dantzan eta kantuan jarduten dira. 1988 geroztik mutil zein neskeek osatzen dute txino dantza. Neguko festen artean debagoienan tradizio handia duen Xantagederekin gerta moduan, jatorria kintoekin lotzen da, 18 urte betetzen dutenak egiten zuten dantza. Hala, Xantagedatan hasitako zikula isten da inauterietan, eta di nagusiko bihurtu berri direnak plaza hartzen dute bigarrenez. Bereskuratutako kantuak euskaratu eta 1975 geroztik karnabal domekaz egiten dute dantza. Dantzari izena ematen dion pertsonaiaren inguruan, teoria desberdinak jaso izan dira, ahozko iturrien bidez. Euskal Herriko beste dantza komiko batzuekin antza handia du, bai doinu, keinu zein dantzarien antolaketari dagokionez, sorgin dantzarekin adibidez. Testua, Aitzpea Leizaola. Ilustrazioak Amaia Kajer. Mediabazk eta Naiz Irratia. Euroeskualdeak lagundutako proiektua.